Eta betiko galdera, ez? Nire buru ikin dutena. Eta mendia jutea ezen bagoitzeko eta espedizio maletik buelta entortzen bagoitzeko askotan bitxan. Ez bizituliko sufrimendu gai egida bat da beste, baina behitziz nintzen naiz. Eta nire galdera izan da zerk konpensatzen du halako sufrimendua. Geroz eta gehiago sufritu, geroz eta satisfakzio pertsonal handiagoa lortu ohi da. Erronka ez dago kontrolpean erraz ikusten dugun jardunetan, erosotasun zonaldetik at baizik. Mendietan txikitatik ezagutzen gara. Nire aitak aurkeztu zidan eta naiz eta nera bezaroan beste istorio batzuk izan buruan, beti itzuli da nire gana. Urtero egiten dugu ilusio pizten digu mendiren batera espedizioa. Peña eta Xier, gurekin elkartzen lagun minen bat eta nola ez, nire aita. Petanka txapelketa 4.300 metroa. Baditugu ja Bizkarrean hainbat eta hainbat mendi. Pinuak izan dira betidanik gure jolastoki, baina azken urte hauetan izan dugu aukera beste kanpoko mendi batzuk ezagutzeko. Elbrus, Mont Blanc, Cervino, Monte Rosa, Pizbernina Bianco Gratetik, Perun, Alpamayo, Txopikalki eta Konkaua besteak beste igo ditugu azken urte hauetan. Aurten, Kirgistanen dagoen Lenin mendira joatea erabaki genuen, gure lehen 7.000koa eta errezena esaten dutenez. Gure gorputzak alturari ondo erantzuten badio, tontorrera joateko une iristen da. Ematen du argitzen hasi dela, eta gaur abuztuak 11, bihar 12, eta espero 13 tontorraia. Abuztuak 11 kanpamentu batetik bida igo nahi genuen. Zati hau berez zati teknikona da. Gretak daude, serakak daude eta balantxa arriskoa egon ohi da. Hurrengo egunean 3. kanpamentura ego ginen. Bidetik gindoa zela, haize asko hasi zuen. Haize horrekin ezingo ginela tontorrera joan konturatu ginen. Kanpo irun gaude, atzo atara ginenetik belainoa izan dugu, gero iritsi ginenen kanpo bia kriston haizea. Eta oraindik jarraitzen du haizek, eta ez dakit bihar tontorre egunen haizea mantenduko den, espero du ezetz. Eta kriston hotza egiten du kanpon. Gaua ere haizetsua zen. Baina goizeko 3 aldera derrepenten haizea geratu egin zen. Momentua aprobetxatu behar genuela kontuatu ginen. Eta naiz eta ez haizerik egon, hotz asko egin zuen. Hainbestekoa zen hotza, ura, janaria eta krema izoztu zitzaigula. Eguna gorra izan zen, oso luzea. 1000 metroko desnibela genuen eta ordu asko aurretik. Azkenean nire lagunak, nire aitak eta nik tontorra egitea lortu genuen. Ez dut ikusten. Unai, ez dut ikusten. Hori zen nire aitak esan zidana tontorrera iritsi ginenean. Eta guretzako momentu horretik aurrera guztia aldatu zen.
Beraz, soka motzean lotu nuen, niregandik metro batera eta indikazioak ematen nizkion nondik joan behar zuen. Baina kanpamendu Irun, betaurrekoak kendu genizkionean, segituan konturatu ginen begiak erretzituela. Baina orduan komentatu zidan eskuetan hotz asko zuela eta eskularruak entzeko eskatu nion, eta eskuak begiratu nizkionean konturatu nintzen ez zituela zuriak, beltza zituela baizik. Gau hori ere oso txarra izan zen, haizea asko hasi zuen berriz, hain bortitza zen haizea gure lagunei denda hautsi ditzaiela. Bigarren kanpamentura jetxe ginenean, gure lagunak bertan geratu behar zirela deskentzaten esan ziguten. Nik aitarekin lehenbairen jetxe nahi nun bera. Berriz glaziarraren zati hori pasa eta kanpamendu batera iritsi ginen. Bertan bazkaltzen ari ginela, medikua hurbildu zitzaigun eta aitaren eskuak ikusi bezain pronto, segituan kanpamendu basera jeisteko esan zigun. Niretzako momentu horiek oso gogorrak izan ziren. 12 kilometroko bidea zegoen kanpamendu batetik basera. Bidetik nijoala oso gogorra egiten ari zitzaidanez bidea, negar malkoak ateratzen zaizkidan. Kanpamendu basera iritsi ginenean, medikuarekin egon ginen eta hark berdina esan zigun. Hoxeko hirira eta ospitalera joan behar ginela. Orduan, egun bertan, autobus hartu eta beste 5 orduz, hirira joan behar izan ginen. Hoxe iristean, ospital bat aurkitu, nire aita ingresaduta utzi eta ni azkenik goizeko ordu batetan iritsi nintzen hotelera. Egun hura, Lenineko 3. kanpamenduan hasi nuen, 6.300 metrotara, eta handik kilometro askotara dagoen hiri galdu batean amaitu nuen. Nire azkeneko klipe kanpo basen grabatu nahi nuen, atzen Lenin genokegula. Baina, gauzak hola izan die eta azkenik hemen hau, gure hoxeko hotelen. Momentu horretan konturatu nintzen nire aitak hainbeste urtan zehar babestu nauen pertsonak ahultasun puntu bat zuela.